Asteburuan jakin dugu Sebastian Lecornu dela berriz ere Frantziako lehen ministroa, berehala Euskal Herriko zenbait hautetsiren erreakzioak entzunen ditugu. Arratsalde on ikusentzuleok, eta dagoeneko ikusgai dago hemen Baionako Euskal Museoan Linguae Baskonum Primitia 1555 urtean Bernat Etxeparek idatzi eta inprimatutako euskarazko lehen liburua, liburu originala hemen ikusgai. Bestalde, auzolan etxebizitzarako eskubidearen egunaren bigarren edizioa ospatu dute asteburuan Baionan, etxebizitzaren krisia erdigunean jartzeko beharraz aritu dira, besteak beste 2026ko udal hauteskundei begira. Astera goaz. Parisetik Baionara etxera bidaiatu du Linguae Baskonum Primitia liburuak. 1555 urtean Beñat Etxepare Baxena Bartarrak idatzi zuen lana, bigarren ez atera da Frantziako liburutegi nazionaletik, duela kasik 15 urte Eusko Legebiltzarrean izan da gero. Altxor gisa gordetzen dute, ezagutzen dugun ale bakarra baita. Euskara literaturako hizkuntza gisa aurkezten du liburu honek lehendabizikoz. Baina euskaraz inprimatutako lehen liburua baino gehiago da, ikonikoa, simbolo bat, euskal nortasunaren ikurretako bat. Ez du soilik euskera hizkuntza kanporara ematen. Erakusten du badagoela sorkuntza bat euskeraz egiten zena, eta euskeraz ere gaur egun eta sortzen dena. Eta horrek badu tokia hemen eta izan dezake, eta guk gure jardunean egunero ikusten dugu, munduan ere badu bere tokia, baduelako besteen maila bera. Horregatik da garrantzitsua mezu hau berriz ere azalera ekartzea. Eta 15 poemaz osaturiko bilduma, erlijioari, maitasunari eta euskarari gorazarre egiten dio Etxeparek. Horregatik, orduko mezua inoiz baino biziago dagoela nabarmendu dute. Hemen etxean eta Baionan ikustea hunkigarria da benetan, eta jende guztia gonbidatuko nuke etortzera eta kontzientzia hartzera benetan euskarak ere munduan baduela tokia. Aurrena etxean, baina munduan ere bagarela nor. Entzuna dut jendea etorriko dela hori bakarrik ikusteko, zeren aukera guti bada, berba aukera bakarra izanen da ere. Baionako Euskal Museoaren mende hurrenaren kari ekarri dute liburua eta urtarrilaren 11 arte bisitatu ahal izanen da. Baldintzak baina ez dira edonolakoak. Erakusle hoia berezitu batean erakutsi behar da, zeinean kontrolatzen aldugun ezetasuna, temperatura, argia ere. Segurtasuna ere areagotu dute erakusleioan. Frantziako liburutegi nazionalean ere horrelako liburu gehiago badituzte, baita ale bakarra duten obrak. Croisement entre cette rareté symbolique et cette rareté numérique est lui-même quelque chose de rare. Badaude munduan zehar ale bakarra geratzen den liburu gehiago, baina kasu honetan zifrari simbolismo kulturala gehitu behar zaio eta horrek aparteko bilakatzen du zentzu guztietan. Du milieu du XVIIIe siècle, donc de manière sûre. Oraindik ezakite nola eta zergatik iritsi zen liburutegi nazionalera, baina 18. mendean iritsi zela badakigu diote. Est parvenu à la bibliothèque. Ustekoa da, baina ulertzeko ere, zeren askotan ez dakigu ezer liburu hori buruz eta importantara ulertzea zer kontatzen duen, noiz idatzi izan zen, zer testu inguruan eta bar. Vu à faire de cet exemplaire un livre extrêmement précieux parce que non seulement liburua 16. mendean bezalaxe kontserbatuta dago. Culturel, mais c'est aussi un livre qui est conservé tel qu'il l'était au XVIe siècle. Liburuarekin lotutako hainbat hitzaldi, bisita gidatu eta topaketa antolatu dituzte urtarrilera bitartean. Sebastian Lecornu berriz ere lehen ministroa da, gobernu berria ere osatu du, baina Frantziak pairatzen duen ezegonkortasunak kezka sortzen du Euskal Herrian. Nous ne pourrons pas voter les budgets, nous devrions être en train de travailler. Eskuinak ez du parte hartuko gobernu berrian, dezepzioa handia da Emmanuel Macron presidenteak ez duelako deusen zuten. Maider Arostegik dio elkarrizketa sakonagoa behar dela, aurrekontuak izateko gisan eta enpresaburuek pairatzen duten kezka lasaitzeko. Adierazpen hauek miarritzen egin zituen asteburuan Eusko Alderdi Jeltzaleak 150 urte betetzen dituela eta antolatu zuten main inguruan.
Ez dakit izan zireztenez iratin lanopean delarik ez delarik ikusten 2 metrotarat, baina gaur egun lantegi buru batentzat bere ikuspegi heina, guti gura bera, hein hortakoa da. Uste dut baitez padakoa dela, Frantzia mailan, Estado mailan, ukan dezagun azkenean, testu ingurugunen heinetako politika klase bat. Eta gaur egun, bakotxa bere, nola egan, sudurpuntako interesei gehiagizo da, eta ez interes oroko jari, eta faltatzen zaigu koalizioen sortzeko gaitasun hori. Nik bizi izan dut Iparburu Batzarreko presidente nintzelarik, Imanol Pradares eta Alderdi Sozialistaren arteko negoziak eta prozesu hori iraunduenak 2 hilabete, terdi 3 hilabete, nun martxan ezagri den programa bat, bakotxak egin ditu bere urratsak besteari buruz, gobernantza programa sakon orokor baten martxan ezartzeko, kultura horrek behar luke isuritu frantziar politika kulturan. Alde batetik herri bezala kezkatzen gaitu, noski iparraldean gertatzen denak. Asko kezkatzen gaitu horrek, bide bat daukagulako oraindik egiteko oso luzea eta kezkatzen gaitu horrek, eta gero noski merkatu gisa ere. Guk herri bezala ere ekarpen bat egin behar diogu ziurgabetasun egoera honen aurrean, jendeak konfiantza eukidezan bere bizitza proiektuak eta enpresa proiektuak ere aurrera eraman ditzan. Hori da guk ere eskaini behar deguna erakundetatik. Euskal Herriaren erakundetzea sakondu ahal izan dute ere, estatutuz berria Euskal Autonomia Erkidegoan eta Euskal Hirigune Elkargoaren oraina eta etorkizuna hemen Ipar Euskal Herrian. Elle a aussi créé beaucoup de frustration. Kontrabozkatu zuen, baina osoki parte hartzen du orain, nahi luke barnealdeko auzapezen hitzak gehiago entzunak izan daitezen, egitura berria baino, egonkortasuna nahiago du, geroago tokiko erakundeak elkartzea proposatuko luke beti ere, herritarren iritzia kontuan hartuz. Peio Etxelekuren hitzetan lorpen handia da, lehen aldiz egitura politikoa izatea Ipar Euskal Herrian, dena den eraginkortasuna gehiago eta ikuspegi hobea behar lirateke, eskumena gehiago lujaldeetan, bere ustez hautetsi eta herritar gehienak ez dira prest jauzi berria egiteko. Behar ditugu euki bizio konpartituak, euki behar dugu borondatea elkarrekin egiteko bidea, euki behar dugu ere ausardia erabakiak hartzeko, batzutan ez direnean popularrak ere. Eusko Alderdi Jeltzaleak lanean segitzen du Ipar Euskal Herrian ere, alabezain bat hautetsi lortu nahi lituzke, 2026ko martxoan eginen diren hauteskundeetan, pizua izateko gero, herriko etxeetan eta Hirigune Elkargoan. Auzolan etxe bizitzarako eskubidearen egunaren 2. edizioa ospatu dute asteburuntan Baionan. 40 elkarte baino gehiago izan dira parte hartzen, gune tematikoak ere egon dira, hitzaldiak, kontzertuak eta bar. 4.000 lagunetik gora izan dira bertan. Besteak beste 17 neurriko zerrenda baten berri ere eman dute, herri mailan eta elkargoan etxe bizitza politika anbiziotsuago bat eskatzeko. Eta zinez nahi dugu lista horiek gai hori har dezaten zinez puntu handi batekin edo ambizio handi batekin eta kuraia erekin. Ildo horretan, 2026ko udal hauteskundenkari, hautagaiei etxe bizitza politika neurri gehiago eta engaiamendua eskatuko diete. Eta galdetegi bat pasako diete hautagai guztiei. Etxe bizitza soziala, bada ere 2. etxe bizitzak gelditu, edo mugatu. Etxe bizitza muglatu turistiko iraunkor bilakatzeko ere joera geldiarazi. Bada laborantza lujak babestu. Bada ere etxe hutsak erabili gehiago, badira ere hor 3 galderak hortan. Galdera horiek bai edo ez erantzuna erran behar diote. Guk hauteskundean aintzin publikazio bat eginen dugu. Bozkatzen dituzten pertsonei zuzenduak dira erantzun horiek, justuki erakusteko edo kuraia ematen diete etxe bizitzari edo ez. Hitzaldietan ere etxe bizitzarekin lotutako aditu eta hautetsiak presente. Etxe bizitza sozialak krisi hori aurre egiteko ezinbesteko neurria dela aipatu dute besteak beste. Frantziako legebiltzarrean ere ildo horretan egindako lana aipatu zuten diputatuek.
Etxe bizitzaren gaia lehen lerrora ekartzea eta 2026 arte indarrean dagoen alokairuak mugatzeko dekretua behin betiko luzatzea ere eskatu dute. Eta auzolan egun honen kari ikusgai izan da baita ere Camille Chopin eta Guillaume Fauboren ur margazki erakusketa etxe bizitzen ezetasunari buruz ikusentzuleok. Irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa bihar arte.